Bueno, txikitatik honaz, beti musika munduan sartuta, arrasate musikalen 6 urtetatik talan. Berez, flautia zenitzen joten, baina gero 13 urtekin sartu gaten gitarria ikasteko gogoa eta zenitzen Jesusekin. Eta hori, hor garatu zen nire, ez da rock and rolla eta holan ja zigaten asko guztetan, eta zenitzen ja 14-15 urtekin eroia komposatzen igual nire abesti batzuk. Behin atzean, Maria. Lagun batzuk hasi ziren dekoina holan deitzen Meirio ez dakize, gero Mary bebai, eta parte Brian May da nire gitarrista favoritua, ez? Orduan pentsa noen jartzia Mary May izena. Ni berez akustikoaz joten duten plan Tracy Chapman, Neil Young, The Cranberries eta olakoak. Horri guztetagat, dekero Coldplay eta holan bebai. Gero taldiaken rock and roll martxosoa joten dugu baina. Entzuko zuen nire 6-7 bat abesti, eta gero jokot berzino bat, nasketa bat, popurri bat inda moduan Neil Youngena. Inspirazioa gehien etortekatena Irlandan izaten da. Ni ez dut idazten beste abesti asko, idazten dut igual urtean 4 eta blokea huitzen da, baina holan inspirazioa berez ez da Irlandan etorten zat. Idazterakoan idazten igual nire sentimentuei buruz, ero pasau jaten egun baten, ero holako gauzak. Diskoa ateratzea ondo zan, diru falta. Hori horretxe badan bakan ero, aukera eukitzen botero, diskoa ateratzea ondo zan. Eta ningotena kontzertuak saiatuko na zabaltzen apur bat. Arrasaten bakarrik ez, beste herri batzuta joan joten, eta hori. Now that we get together, not for much, but this little while makes me feel alright.